Nafarraldera gerturatuko gara, izan ere leitzarra karro, arro daude, izan ere sortzi euskal abizenak edo besan da, otxo apellidoz baskoz filma hori, zati handi bat bertan grabatu dute. Eta aitor gaineran, filmean agertzen den etxe bateko jabeekin elkartu da hori gutxi ez, eta ikusiko dugunez, sortzi euskal bizen izatea bertan, ez da bat ere zaila. ¿Por qué cojones no lo dices en euskera? ¿Eh? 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 Horrelako gauzak entzun zituzten Leitzako kaleetan ocho apellidos baskos pelikularen grabaketan. Eitzen mugimendu decente izan zenuten, ezta, grabaketarekin. Bai, ala da. E, bueno, ba lan talde handixamar bat etorri zen Leitzara eta hortze, ba plaza ingurua eta dena hartuta eduki zuten. E, nahi aituzien grabatzen, ez da, pues, izan du zen, pues, estado de bastante... mugimendu, estado mugimendu. <laughs> eta osongi. ongi. mugimendu harrian, eh? Bai, bai, pilo bat. Baina nun baiten asko grabatu baldin bat zen. hemen bai. izan zen, ez da, Jose Mari? Puska, desentea bar grabatu zor. Atari hau ere agertu agertzen da, ez da, pelikulan. Bai, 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 bai. <laughs> askotan, askotan, <laughs> aier zen da, aier da. Zia hura, amaiaren etxea ez da? Bai, amaiaren eh, etxea bai. eta gero motile ba, sebiletik etortzen denen, hemen jortzen do pikaportea, eta, bueno. Hemen daukagona, ez da, horrela, jautzen du, ez da? Oi du. Egun karitan, hemen, ba, bueno, hortxe alde batean ikusten ditugu, bestean ere, bai. Bai, bai, bai. Bueno, vuelta un día que maten aditu la pelikula honek, ez? Bai, esken ikuste jendek daukela goa, ba... Ez dakit, eh, hain eh, beste pensatu eta hainbeste beste zeratu gabe, ba, pelikulak umore pixko batekin ikusteko. Pero ojo, que pasera la vez tenia sus 8 apellidos bascos, como tiene que ser, no? Hombre, que mínimo que 8. 8 apellidos bascos, izan daitezke sortzi abizen Euskaldun? Nigger, eh, Valitud, Sosby. Sí. Sí, Anchon también tiene muchos. Y muy largos, con cas, muchas. ¿Y cuáles son? Pues. arabillagas... Soroa, Zabaleta, Berosaint. Sagastibelsa, Sagastibelsa, Sagastibelsa y Erneta. ...gabilondo... Urdangarín, Zubizarreta, Riñano. Cuatro. Las Artes, Zabaleta. Opeyi. Kuño. Arri villaga, Uarte, Arruarte, Zabaleta. Arri egokia da horretarako, ez da? Bai, bai, bai. Jende de eta euskal zortzi apelito euskaldun. Zekitzuek grabaketan ere parreiteko aukera izan zen Bai, bai, bizko bat, bai, bai. Bueno, bai. Hor <laughs> <laughs> jertxi zenen, ze handrega iaga zenen, hor <laughs> goiti bera <laughs> zen <laughs> hor gana, no, behira eta jesuz, ba, goiti bera <laughs> zen eta hartu soinak eta lester goiti bera eta. <laughs> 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 Jalderekin, ez da ere ontzinen? Bai, arrekin gehiena. Nik ere nire gizona harrekin gehiena, gero Carmen Matzine oso simpatika. Emaitza hortxe dago, zin eman, ikusi duzuela, eta ze nolako, ba, bon, sensazioa galditzen zaitzen. <laughs> oso na, parra pile bat da, oso ongi. Joan ginen ikustea, baino ez zo den txarrerak. Arrazoa detela ez da, pelikulaz eta, bueno, eta lehitzaz. Bai, aizu, haizu, bueno, lehitz, oso pelikula. Den batean esaten ginen, lehitza hundi irinen pare, Madrid deke nahi luke. Eta bizi lagunentzako, ba, bueno, arro sentitzeko moduko. Eh? Bai, bai, ala da. Eta, bueno, ja, Andaluziarrek ere pixkat ezagutzen gaituzten, eta, bai, etorri daitezela. Ba, entzun duzu, lehitza nolakoa den ezagutzeko modu ezin jobea da, 8 apellidos baskos pelikula harrakastatxoa ikustea beraz badakizue juntzin emara, eta herria bat gehiago ezagutuko duzu leitzatik gaitor perez Euskal Herria zuzenean.